Euskararen eguna ospatzea oso garrantzitsua da gure gizartearentzat eta euskadirentzat. Azkenean geurea den ama hizkuntza babesteko eta baita ere suspertzeko lan handia egin behar dugu, eta berarentzat egun bat omenez ukitzea eta baita ere egun bat zer den geuritzat euskara zer den pentsatzeko oso garrantzitsua da. Beraz, ospatu, hitz egin, ikasi eta ez lotxarik izan euskaraz hitz egiteko.